Zure aitebe kartzelan egon zan? 3 urte. Lehenengo campo de concentración. Eta nure? Medina de Río Seco. Da gero gontzan eskola pisotan de bai. Larrinagan de bai. Eta ze akusazio ukieban? Ba, ez ebez. Ze juzgeta bienien iziten zan causa sobreseguida. Así es que izango zan, ba, hori, egon zan el batallón Quiriquiño. Oso. Hori izango zan. Ez eguzu mesedez berriro aitebe izena eta apelliduen? Felix Irigora Saramburu. Eta Quiriquiño batalloiko arduan. Eta 3 urteetan egon zan kanpo eta kartzelan eta kanpo de konzentrazio. Lehenengo campo de concentración eta gero kartzela. Horatzen duzu nos urtea bat, nazkeneko libre nos geratu zan, gutxi gora bera. Ba, urtengoa bai, gure etorri baino bizkalentxo. Osa, 40 urtien eman. Ez. 29 izango zan. Nire galdera bat, eta zuek zela jakin zinuen kanpo konzentrazioan egon zala eta hori? Notesiak ekartu eusko ezelako. No, gero? Beti topeta, ez dakizelan topeta bien, baina bai, da gero kartzelan non zan bien, ba, iratzi egiten gendule, da berak iratzi jozkun, da, hola.